Nere teinak igar, arrautzen experimentua esalbio, temen da erremierak eta arrautza. Eta beta. Bueno, hauntxe arrautza jarri bida ditugu erlermei entzera. Hauntxe plataforma. Eta arrautza gaizki dago. Bueno, eta hauntxe pixua gainean jarri dugu. Eta ikusten duzuenez, funtzionatzen du. Eta hain mikroskopia jarri dugu. Sobeto agenda bat, eta hau da gure experiment. Itxaron. Ekarri mikroskopioa. Mikroskopiarekin bebai hau sartu behar.